Lotara joaterakoan, aurrei irakurtzeko ipuinak, poemak eta jolasak besteak beste biltzen dituen liburua aurkeztu du Alberdania argitaletxeak. Egile bakoitzari, idazle bakoitzari eskatu zitzaio, ze gustatzen zitzaion, ze kontatzen zuten, ze kontatzen zieten, guraso, ezagu hau txikiei, oera jone horretan. Eta horren ondoren etorri izan, bat egin duzun ipui bat, beste bat egin du poema bat, beste kantu bat, eskolasak, horregatik liburuaren anistazun. Lopotolo izeneko liburu honetarako Usue Alberdi, Leire Bilbao, Arkaitz Kano, Juan Cruz Igerabide, Angel Lertzundi, Miren Agurmeabe, Mitxel Murua eta Patxi Zubizarreta idazleek 30 pieza sortu dituzte. Norainokoak dira gauaren izkinak, zoparik jaten aldu ilargi mizkinak, izarrek maite ote dituzte piztinak, elkarri botatzeko esnezi pristinak, larai, larai, esnezi pristinak. Marigorringoak, armiarmak, armiarma igelak, eta igela amiamokoak, zikoinak, kurruka, txunkurrunko txunka. Eider Eibar marrazkilariak bere aldetik irudi ederrez jantzi ditu liburuak jasotzen dituen testuak. Marrazkian aldetik, azkenean gu elkartu ginen testuak eta izan baino lehen, eta ordan adostu genuen hori lotarako ipuinak eta ulerkiak eta ateratzen zela izan zela, eta gutxi gora bera, hasieratik neukan apur bat irudia, tonua, kolore, gama eta purtsu bat buruan, une horretan egiteko gogoan neukana gaitik, argi neukan. Gero, ipuinak jaso nituenean, testuak jaso nituenean, eta denak irakurritakoan egia da gauzatzuk aldatu zirela nire buruan, diseinu aldetik, eta osotasun bat bilatu behar izan nuen. Zaini gile desberdinak izaterakoan, eta ipuinak ere beraien hartan desberdinak, osotasun edo lotura hori lortzeko, kolore gamakin eta asko jolastu nuen, eta prozesu bezala edo lan bezala esan behar dut oso divertigarria izan dela. Oso divertigarria, beldurra ere pasatu dut, ipuin batzuk. Eta batzuk kostatu zait ulertzea ere bai,